Ze azkenean zazpira egongo gara bazkaltzera, edo ze? Bueno, bai, naduzuna, bai. Gorka utzi hori. Bere etorriko dira garbitzera. Dena botako dugu, Hori ere bai, Amak ez zuen horrela usten, Ander, inoiz ez? Amaz dago hemen, Gorka. Eta guere ez. Baina sinatu paperak eta kitxo. Bukatu dezagun honekin. Gorka, mesedez. Bukatu. Bai. Zuretzat dena erraza da, Ander. Erraza, nola erraza? Bai. Madrilera joan zinen. Oso kezkatuta. Baina hemen. Geratu ginen besteak. Ez didazu hori izango, Ez niri. Zer, gezurra da. Gorka, hilabetero bidali dut dirua. Eta hilabetero deitu dut. Deitu. Ander, telefonoak ez du zaintzen. Telefonoak ez du laguntzen. Bai? Telefonoak ez du eskurik ematen norbait hiltzen denean. Badakizu. Baina bai, sinatuko dut. Ez zuregatik, ez da dirugatik ere. Etxe honetatik irten nahi dut zu ez ikusteko. Gorka. Zer? Ez, Ander. Joa zaitez, mesedez. Gazteiz txiki geratu zaizu, Ander. Ezta? Bidea libre dozu. Ospamendik, joa zaitez, mesedez.